Bueno, egunon, eta Euskal Herriko Trikitixa elkarteren izenean, egunon, ongietorrik, eta mila esker, bertratu zaten guztioi. Eta batez ere, ekitaldi hau nolabait borobildu aldea, antolatu deun kalejiran parte hartzera animatu zudaten guztiek, eskerrik asko. Imanolek etzon gutxi honbezi, eta, ekitaldi politia junda. Olako zeak antolatzen dianen, olako erantzuna jasotzea, poza hondi ematen do, eta aurrea jarraitzeko indarrare bai, baina, aldi beren onartu berdet, beldur pixkat eta errespetu pixkat ematen dola, batez ere jende aurren hitzeiten otxuekak ez gaudenentzako, orduan, a ber nola joten dan. Esan behar dugu, Euskal Herriko Trikitixa elkartearen zereginen artean, besteak beste, trikitixa ikertu, babestu, sustatu, eta bere transmisioa eta etorkizuna nolabait ere bermatzea direla. Eta egite horretan, profil desberdinetako jendearen gana iritsi nahian, hainbat proiektutan diartugu lanean. Baina gaurkoan, dagokionan mugatuko gara, hain zuzen ere, soinuaren liburutegia bilduman. Bilduma hau, soinua berarekin dakarren ondare hori transmititzeko helburuarekin sortu zen. Eta, guretzako oso material preziatua da bertan biltzen dena, eta nola ere, hor jasotzen, soinua historian kokatzen duelako, eta belaunaldi berrientzako ere hor gelditzen dalako, ez? Eta hori, nola ere, iragan garaiak betikotu eta hilezkortzentzeko tresna bat dugu hau. Liburu honetan ere, esan genezake, batearen da besteren adierazpenak eta pasarteak irakurriz, lor eta esparru pila bateko interesa handiko informazioa biltzen dela. Gerra osteko diktaduran, Elizaren jazarpena eta kontrola herriarengan eta trikitilarien berriz horra agertzen da beste behin, ze aurreko liburuetan asko agertu izan da, infernua, beldurra, debekuak, zigorrak, dantza lotu eitxegatik, kartzelatutako gazteak, o dantza lotu hori libre jartzen den garaia, eta hori albidatzen duen alkatea Elizati botatzen den kasua, garizmuan debekatuta zeola jotzea, eta olako kontu pila bat ageri da. Bestalde, gogorazten zaigu liburu honetan, gurean soinu txikia baino lehenago panderoa zela, eta lehen panderista gaina emakumeak zirela. Eta erromeriak emakumeare bakarrik itxuztela pandero utxiakin. Gainera izen batzuk ere aipatzen zaizkigu, eta alde hortatik oso interesgarria irutzi zait, eta baita aipagarria garai hartako gizarteak bai trikitixa munduan eta bai beste esparru batzutan egin duen bezala, ondo saiatu zela eta baita lortu ere emakume hauen existentzia ezabatzeaz. Eta ez dago ikusi besterik, trikiti mundua hain maskulino izana, hainbat hamarkadatan. Eta, oso, aipatu egiten da, baina oso adierazgarria irutzizat, eta aipatu ingo dut, Emanolek aipatzen do, uste eta atxitxan izeba bateo dela, panderoa eta soinua jotzen ditula. Eta hain konkretuki, honek, infernuaren bildurrez, emakume hau monja sartzen da. Ordan azaiten da. Bestalde, garai bateko erromeritare bidaiarazten zaigu, soinu jolea bakarri juten zen garaia eta, panderoa, jende artean panderista espontaneo bat agertzeko esperantzakin, panderoa berak ere emate zuen garai hortakoa, megafoniari gabe jutezianena, edo erromeri leku batzutara, iruzpalau egunetako jutezian garai haiek, bestalde, teknologia berriak nola sartzen joaten diran, irratian egindako lehen grabazio haiek, bakoitza bere jarduna eta hotxa entzuteak sortzen zuen zirrara. Bestalde, lehen disko grabatze esperientzia hori, nola gaina garai hartan, trikitilariei ordaindu egite zidaten diskoa grabatzeagatik. Abagune politikoaren eragina, Guardia Zibilekin izandako goraberak, gero trikitilarien emaztentzako leku txiki bat uzten da, eta hauen pazientzia, eta hauek beraien duten konfiantza eta barra aipatzen da, eta txumutxu iriste zitzaizkien, eta, holako gora berake bai. Eta beste trikitilari, edo beste trikitilariek jasandako burlare bai, ez? Pixkate trikitilaria baserritar girokoa zen, eta, nola baitxe, inkluso beste musikari batzun gandi jasotako gutxispen hori ere bai, eta, karneta atera behar izana, eta, hor informazio pila agertzen da. Bestalde, txapelketa nagusianen inguruko informazio zabala eta zehatza agertzen da, kronologikoki irabazleak zerrendatuta daude,
Lehenengo txapelketa haiek antolatzea, nola izan zen antolakuntza, txapelketa horietako juteako ze prestakuntza maila ematen zuten, horra ipatzen da lagunduko aldiok eta jun bazkaltzea Donostira Andreakin da, ez da kuñauak ine, holtza higo eta inolako ensaio gabe, bertan jo eta kitxo ez. Eta gero ze bilakara ematen dan eta ze prestakuntza maila ondorenen. Asira-asiratik garbi gelditzen da, lehenengo txapelketatik okerrez baldemanago, epaimaikideak emandako erabakiarekin desadostasunak, eta ondorengo txapelketa batzutan ere bai. Hor gero trikitixa tradizionala eta berrikuntzaren arteko talkatze hitz egiten da, eta panorama hori, esparru hori oso garbi, argazki oso emeretokan lan desente, nik uste, astindu desente eman dio lamagoiak, eta hor oso garbi jasotzen da. Fandangoa eta trikitixen arteko desberdintasunak, oso zehatza azalduta dago, eta gaina nik izango nuke 88ko txapelketa, 86 batez ere 88ko txapelketa inguru horretan sortzen diren ikamikak eta eklosio momentu horren islada, perfektua da lehia, ez? Hor dare garai hartan Tapia, Kepa, Martinek, Beloki, Kansorena, Paco Aristik, Iturbide berak, prentxan indako adierazpenak, ez? Eta uste momentu haura, eta izan zuen garrantzia, eta gaur egun duen garrantzia ez, hor bertan oso ondo jasotzen dela. Nik uste dut, zaigula, komeni aztea nundi gatozen, eta hemen, ez ditut aipatuko, informazio askoz gehiago agertzen da hor, baina nolabait ere argi uzten digute, lehengoak ze jasan behar izan zuten, eta, nola induten aurrera, eta beraiei esker, hemen gaudela, ez? Eta, Imanolek beha burua sasitza, eta hor simil bat egiten du bere burua eta sasiarekin, eta lasaten do, ezkimua moztu batik, berriz indarra hartzen do, landare inbaditzailea dela, eta eskerrak horri, nik uste, trikitixa iritsi dela gure artea, eta mantendu dela, eta bizi da hola. Eta, esan behar du hau esan da, poza handia dela guri, bilduma hau osatzeak eta urtez urte handitzeak alezale poza handia ematen digu, baina batez ere poza da eta unkigarria gertatzen da protagonista gure artean eta Imanolen kasuan bezala hain bizi, hain gogotsu eta numeretsu agertzen denean, ez? Eta, esan behar dugu bilduma hau osatzeari 2001an ekin geniola, eta orduti trikitilari eta pandero jole ezberdinen inguruko hainbat biografia argitaratu ditugula. Hain zuzen ere, Elgeta, Gelatxo, Rufino Arrola, Sakabi, Elpelde, Zomarko Trikitixa, Urrestillako Trikitixa, Landakanda, Maltzeta, Zendoia, Arriztera Zuri eskenia erromerien inguruan agertzen direnak, eta iez Lajanena, eta urtengoa Imanolei tokatzen zaiora. Gu bilduma honetan, trikiti munduari nolabait ere modu batera bestera, ekarpen bat egin dioten artiste buruzko biografiak egin izan ditugu, ez? Eta kasu honetan, Imanolei tokatu zaio, Imanole bea etzegon oso konbentzituta, ez? Beak liburu hori merezitu duen, eta liburu ere kortzen badezue gaina nik uste kompleju eta bere burua sinistez hori hor garbia azaltzen dela. Berak ala esatezon eta ondoren ere eta prozesu honetan liburu egiteakon, ez? Bea panderistagatik ez, bea paliazokeriak egitetik dela famatua, bera zarata atreatzezola, eta... eta olako zenbait gauza komentatzen ditu, ez? Baina nik uste dut bere ibilbidearen azterketa azkar bat itxen badegu, begibistakoa dela, bilduma hontan bere tokia ondo irabazia daula Imanolek. Eta, esateko, irratietan garaiko Soño Joleonekin grabatuta grabazio egina da, diskografian hitzen jabea baita, eta garaiko Soño Joleonekin grabatutakoa, ez? Laja, Martin, Epelde, Hauntxa eta Zelaiarekin. Txapleketak irabazitakoa, panderista honenaren sariare irabazitakoa da bea, hainbat hamarkadetan, herri atzerrian ebai, jaialdi, erromeri, eta mota guztietako ekitaldietan parte hartutakoa, eta nik uste dut, temple eta patxada, eta humore, eta, beak esaten duen bezala, nota por nota, o notaz nota, alboan izan duen soño joleari, ondo lagundu izan diona, trikiti munduari, pandero jotzeko era berriak ekarri du, ez dakigu, bere ensaioatik dan, ensaiatzeko eragatik izan dan. Ondorengo belainaldietako panderista askok ere eredu izan dute. Esan behar dugu gizatasunez erakutsi duela zerbait, baduela, eta pandero mesede beti borondatetxu panderoa erakustene, mesede bezala eskatu eta erakutsi izan du. Eta baina nik uste trikitilariok eta trikiti munduak eskertu behar badiogu zerbait, bere garaikoak badiote esaten dute trikitilarien lanaren balio emate horretan beak garrantzia handia izan zuela
eta bera izango dela, nolabait ere trikitilariak artista direla esaten hasten dena, eta bereien lanarekiko errespetua eta soldata duin bat aldarrikatzen hasiko dena. Eta gero ez dakiguna da, obera mundu ikuskura zabalagoa zuelako, izketan egokigoa zelako edo zergatik, baina, bueno, bera bidaltze zuten, diru negoziak eta egitea, kontratazioak, baldintzak, taxista lanare jezon, eta, bueno, nik uste manager lanak egin ditula, eta orduan, nik uste nahiko justifikatuta daola, bere burua pandristat ez duen honek, hemen bilduma hontan bere lekua duela zertzeko. Liburua irakurtzeko Alper xamarra zeatenak, esan argazki ederrak agertzen diela, eta oso argazki politxak, eta aldi berean, nekok esan duen bezalaren, CD bat daktor berarekin, urtero bezala, eta oingoan ere, 22 pieza Imanolek, onalboan beste soinojole batzu dituela, Laja, Pikua, Hauntxa, Otola, Sakabi, Epele, edo Ramon Brit, eta Monte Dutzaineroare bai, hasi 71. urtean, 1970 batean, alegia, eta azkena berriz 2000ko grabazioa da, eta nik uste oso entzun erresa dela, orduan, bueno. Eta gero, esan da bezala, eta nik uste argi gelditzen dela trikitili elkarteentzako eta netzako gizarteako eta euskal kulturarako ze garrantzia duen lan hauek, eta lan horien garrantzia hartuta, beti ere hauek idazteko garaian, ez diogu edon herri eman, beti profesionalen gana jo izan dugu, eta urten, amagoia gurrutxagarena gana jo genduen, beak onartu zuen lan hau, eta lan bikan bat egin du. Egia esan da, Alperra zareten gantzako ere oso liburu irakurrez erresa da, dida batean irakurtzen da, oso gertukoa, eta egia da, nik atxertu behar dut, oindela 2 hilabete hola irakurri nula, gain begira dat, eta este honetan berriz irakurri dutela. Eta nire inguruko batek badaki, zenbait pasarte irakurtzen eta estenak imaginatzen parez jardun bakarka, Orduan, nik uste merezi dola irakurtzea eta beretan, zorionak 12 bai, ze nik uste oso ondo indola bere lana eta oso atsegina dela. Eta oin, hitza behai emango diot, Venga.